klaketa. Bueno, gizon klasiko bat naiz. Ez, beraz, nik uste horrekin ja kokatua dagoela nire jarrera. Bueno, uste dut akaso hobe dala galdera horri ez erantzutea bazpare. Sensibilidade ezberdinak daude eta gehien bat beste gare batzuk ziren eta hobe hor aparkatuta ustea. Bai, nik uste hori Gasteizen aspaldiko joera dala. Bueno, Giputxiak nik Bilbon esaten deten bezala, ez? Atletik bezalako talde handi batek beharra du, ez? Nahita nahi ez, Giputxiren bat barruan izatea, bestela ez litzateke hain handirik izango. Bueno, esango nizuke gaur egun musika arloan ez guztiak, areto ezberdinak, giro ezberdinetan da, ikusten ari garena da normalizazio bat, mainstream giro hori zabaldu da virus bat bezala, ez? Eta gaur eguntana da mainstreama. Jasotzen dugu edozer proposamen, ez modu, esango nuke, modu errezean. Ez, nik uste gaudela olako garai horietan, ez? Sare sozialak, mundu teknologiko hau, pandemiak ekarri duna, eta onartzen ditugu hainbat gauz oso errez, ez? Nik esango nizuke ez. Zergatik, nik uste asko musika maite dugula, barnetik. Musikariak musika maite dugu normalean, ez? Eta maitasun hortik kanpora nik uste beste gauz guzti horiek nahi behintzat ez zaizkit bat ere axola. Bueno, nik erakutsi nion hori egitea, ez? Esan nahi dut, bueno, ni alderantziz, nire jokabide alderantzizkoa izan da, ez? Abeslari bezala hasi nintzen zuzenekoetan, eta orain instrumentua ezin kendu. Nahiko nuke hainbat kantetan, beste askatasun bat sentitzen duzu, eta baita ere gehien bat publikoarekin hartu eman horretan, ez? Gehiago sakontzeko, baina, bueno, hurrengorako utziko dugu. Eskerrik asko, Gari, txapen gonbitea onartzegatik. Zeuei. Hementxe gaude Bilborroken, La Merced ezaguna bezala, ez? Garai batean, zuzeneko pila bat egiten dira hemen. Zuzeneko diskoak grabatzea besteak beste zer da? Ausardia ariketa bat? Zuzeneko disko bat egitea gaur egun nik uste dela gauz oso errez bat. Zan eta alderatzen baldin badugu 80 hamarkadarekin, ertzainarekin garatutako diskoan adibidez, datuak gehien bat jartzeko mahai gainean, trailer bat jarri gendun, eszenarioaren atzean, bi grabadora analogikoak, hori 24 pistakuak, zan movida bat, teknikari kanpoko teknikariak, gaur egun guzti hori errezten da pila bat digitalizazio honekin, ez? Baina bai, ausardia gehien bat, ze erronka bada. Zuzenekoetan aritutakoak gea, baina grabatzea beste gauz bada, eta registro hori ja, fizikoki azaltzen baldin bada formatu batean, bueno, nerbixuak eta bestelakoak gehitu egiten dira.
Baina erronka politia ze azkenean konturatu ginen aspaldi ez genula zuzeneko diskorik. Eta pena bat zala, ze taldea nahiko onkortuta dago azkenengo urte hauetan, eta zuzenekoetan dakagun eta bilatzen ari garen sonoritatean nahiko baita ere finkatuta dago. Eta pena zan repertorio guzti hori hor ustea, ez? Denbora pasa eta sartzen zea beste proiektu batzuetan, beste sonoridate batzuetan, eta pena zan. Orduan aspaldik geunden ideia horrekin, baina noiz eta nola egin, hortz egon koska. Eta aprotxatu dugu gutxi gora bera, bizi izan ditugun azkenengo 2 urte hauek nola baiteko etenalditxoa eman digutela, eta horretan jarri gea. Grabazio estudio batek gaina sekula azaltzen ez duen, o gehienetan azaltzen ez duen energia eta indar hori biltzen duelako, ez? Zuzeneko batek. Bai, ni gaina beti izan dut horrelako kontraesan nagusiak, ez? Estudioan sartzerakoan beti izan den nolabaiteko jarrera aldaketa bat. Ez naiz oso eroso sentitu inoiz estudioan. Jartzen dut adibidez, kanpoko begirada gehiegi. Eta horrek ez di laguntzen. Baitaren noski nik uste abeslariok betideko gaia da, baina badugula olako tara batzuk gure ahotsa entzuterakoan. Eta horrek baitare neurri batean edo bestean nolabaiteko etekin ezkorrak kartzen dizkigu, ez? Eta zuzenekoak alderantziz zuzenekoa da momentuan disfrutatzea, eta nik uste horretan ere azkenengo hamarkada honetan holako prozesu importantea musikari bezala jaso izan detela, eta honesto izateko nik uste pentsa lortu detela imperfekzioak ere maitatzea, ez? Musikari bezala. Nik uste horre erronka hori gainditzea politia izan da. Bestalde, Maldanberarekin lortu ezun simbiosia edo taldeen bezala hitzeiten zu, baina taldean daukazuen hori aipatu duzu ere lehenengo erantzunean, hori ere gakoetako bada, ez? Zuzenekoari ekiteko garaian. Zu jakin badakizu baita ere talde bat bideratzea, talde baten proiektuak gauzatzea, ez dirala gauz txikiak. Indar asko sartu behar, ordu asko, lan asko, etekin gutxi, eta beti inzertidunbrez jositako proiektuak izaten dira. Beraz, Bilbora etorri nintzenen oindala ja 14 bat urte edo. Proiektuaren abiapuntua zan nolabaiteko sare, behar nun sare hori hemen sortzea, hemen inguruan. Eta ordutik ona ikusietena da oso proposamen ona izan zala, ze horrek errestu dit bidea pila bat. Ez bakarrik hori, ez bakarrik errestu, baizik eta nolabait indarrak gordetzen dituzu hobeto. Behar dituzun indarra, ze gero zuzenerako hainbat guztia ni neuk kudeatzen dudanez, hainbat esparrutan indarra behar da. Eta indar horiek ezin dituzu gustu edozein aldapa txikitan, edozein sprint txikitan, ez? Baizik eta begiratu behar duzu haratago, ez? Eta zentzu horretan Maldanberak eman didan babesa, Maldanbera ez bakarrik musikariak, baizik eta musikariak, teknikariak, espazio fisikoak ikaragarri izan da, oso lagungarri. Eta grabazioak zenbateraino, zuzeneko grabazioak zenbaterainoko baldintzatzen du zure frontman lanetan aritzeko garaian? Esan nahi dut, seguro nago, kontzertu guztietan etengabe izinala buruan horiek grabatzen ari gara, ez? Neurri batean edo neurri handi batean mugatu du horrek? Bueno, ez dut horrelako hori sentitu. Gehien bat, lau kontzertu izan dira. Laurak grabatuta. Eta importantean ikuste ekuazio hori gainditzea, ez imperfekzioarena.
ni ez naiz gustora sentitzen gauzak musikalki errenka dabiltzenen ez, baina gero ere onartzen jakiten duzu guzti hori, eta hori importantea da holako proiektu bat gauzatzerakoan. Baina esango nizuke zuzeneko hauetan hain lotuta naiz gitarra batera, eta ez bakarrik gitarra, ez da gitarra, ez da nola da, mozorro bat, baizik, eta bere importantzia du proiektu osoan, ez, musikalki eta sonoritate aldetik. Beraz oso lotuta naiz, ni ez naiz oso trebea instrumentuekin. Eta horrek ematen dit beste bete behar bat, beste perspektiba batetik, hau da, aspalditik baitaren nabil lortu nahian zuzenekoetan publikoarekin harreman emozional ezberdin bat. Itxu azaltzen zaren eszenariora publikoa ez da existitzen. Zu zeu bakarrik zaude. Nolabait esateko zure egoa, baino ez dago. Hori baztertzen danean, hainbat aukera azaltzen dira mahai gainean. Nire kasuan, importantea izan da gero eta gehiago sonoritate baten atzean ibili eta sonoritate hori defendatu. Defendatu ahalik eta modu errezenean. Horretarako importantea da publikoarekiko baita ere holako hartu eman berezi bat sortzea. Nik ez dut ikusten bakarrik kanta batzuk jotzea, ez kanta bat jotzea, holako liturgia arrez bat da, ez? Baina behar dugu hor, liturgia horrek ez badu holako hartu eman sakon bat, nik sentitzen dudana da nolabaiteko utxune bat. Eta importante izan da saio hauetan, minibira honetan, baita ere hori ez, hartu eman horietan holako emozioa, ez? Bilatzea eta emozioa bilatzerakoan zu zeu, ez? Emozionatzea, ez? Importantea. Eta erronka hor da. Ez dugu, orain arte aipatu eta batematek galdetuko du, eta zer entzungo du diskoan, zer da, zure ibilbidearen errepasoa esan dezagun, taldearen ibilbidearen errepasoa izango da, kantu berriak tartekatuko dituzue? Bai, gutxi gara bera, ertzaina desagertu aurretik hasi nintzen kanta batzuk idazten, eta gutxi gara bera, 84 edo gaur egunera arte idatzi ditudan hainbat kanta, ez dakite 22, 23 kanta izan dira grabatu ditugunak, denetarik. Eman digu horrek aukera baita ere ikusteko ze evoluzioa jaso dugun ibilbide horretan. Hasierako kantak, eta gaur egungo kantekin lotura ezberdinak dare ez, baina bai somatzen dela holako aldaketa bat, prozesu ez, eraldatze prozesu bat. Oso politxe izan da zentzu horretan baita ere ez, holako pelikula hori ikustea. Ez, nun nengoen eta nun naizen, ez? Zer nintzen eta gaur zer naizen. Musikari bezala, oso politxa, prozesu politxa izan da. Bai, denetarik, nik uste gero zer kaleratuko dugun formato fisikoan, oraindik ez dakit. Baina geratzen naiz gehien bat izan dela oso esperientzia politxa. Lau, Lazkao, Bergara, Bilbo Arriaga, Getxo, Musike Berriko kontzertu saio emanaldi horiek izan dira oso berezia guztiontzat. Eta beti pentsatzen dugu berezitasun horrek badaudela baita ere bere indarra, ez? Eta ea kapazagean zuzeneko disko horretan, fisiko formato horretan, guzti hori islatzen. Nolabait estutu eta beste denbora batean, batez ere azkeneko bi diskoetan esango luke nolabait daukagu zuen atmosfera musikal hori ez trinkotuz edo sendotuz jundala. Eta zure besteko eran ere, ezagit, crooner hitza inglesetik datorren hitz hori ez, du crooning inglesetik datorrena
da modu leun bat, xuxurlari bat, ez dakizu identifikatzean deskribapen horrekin, baina nik hori bai nabaritzen dut bereziki zure azkeneko disko horietan. Bai, Crooner edo, bueno, ez dakit. Nik gehien bat esango nizuke da biluste prozesu bat. Ni nator gehien bat jorratu ditut musikari bezala, ez, holako esparru oso heterogeneak, ez, esan nahi dut roka, punk, tradizioarekin baita ere lotua, rollo latinekin ere bai lotua, ez, eta pixkanaka rokarekin roka ulertzen baldin badugu modu estandar batean, ni oso aspalditik oso urruti naizela. Ez du sinisten, hor dauden parametroak ja ez datoz bat nire parametroekin. Eta orduan gehien bat bidea izan da musikari sentitzea, ofizioa lantzea, eta ofizio horretan eta lanketa horretan gustora sentitzea. Gustora sentitzea horrek lagundu zen momentu batean pila bat, egon nintzela 3 bat egun Patti Smithekin Gasteizen. Artiunek antolatutako emanaldi batekin, berak behar zuen musikari bat, eta aterrizeio, ez dakit, sin más. Eta nire lehenengo galdera izan zen, zuk akaso behar dezu musikari bat, musikari on bat, eta ni naiz musikari petal bat. Beraz, ziurrenik nirekin ez dezula ezer egingo. Eta bere erantzuna izan zen oso kuriosoa, izan zen, ez, zu bezalako tipoa behar dut, perfil hori behar dut. Eta pasaren duen 3 egun. Eta arreta eman zean, ze bera, gitarrista bezala, nik orduan ere, bueno, gitarrarekin ez da inoiz nire instrumentoa izan. Ni musikan pianoarekin hasi nintzen, baina beti izan naiz instrumentista oso eskasa. Baina egin duen prentsaurrekoa, eta prentsaurrekoan hainbat politikari eta holako postu altuko pertsonak itzin zuten mikrofonen aurrean eta medioen aurrean, eta batean tokatu zitzaion Patti Smitheri, ez, eta hartu zuen gitarra bat. Jarri zuen re txungo bat, baina oso txungo bat. Eta zizaren irten zan baitik, hasi bere rolloa egiten, ez? Eta baten zan, oste, gu hemen gaude, distorsioa, teora kara perro tal, ez? Eta honek re txungo bat jarriz, ez? Sortzen du hemen atmosfera indartsu bat, ez? Eta horrek eman zean olako, bueno... Zerbait eragin zuen zugan, ez horrek? Bai, eta zin nintzen gehien bat horren aritik gauza bereziak prestatzen, eta saiatu nintzen arezgeroztik, leku berezietan da orkesten, sin más, gitarra xume batekin, gitarra akustiko batekin, ez? Baina baita ere ez joera rock batekin, baizik eta, ez? Alik eta biluzien azaltzen, ez? Eta hortik aurrera konturatu izan naiz, sortzen dela beste kimika bat. Nik lotzen dut adibidez, ez? Bidaiatzen baldin badezu munduan zehar, bakarrik. Eta bakarrik baldin zaude ez dakit, demagun Amazonasen. Eta zeharkatzen ari zara Amazonas, hainbat egunez, ez, erraldoi horretan. Eta bakarri baldin bazoaz, ingurukoak babesten zaituzte. Ez, Afrikan gauz bera gertatzen da, edo zein herrialdean ziur naiz, hala gertatzen dela, ez. Ni bidaiatu nuen Afrikan adibidez, 2000 eta piko kilometro neu bakarrik autobus zahar batean, Lubumbaxitik, Kongon, Dar es Salaam, Tanzaniara, gizon txuri bakarra nintzen, eta Kongoko hainbat emakume, autobusean erekin zijoaztenak, eman zeaten babesa izan zen ikaragarria. Ikusi dutenan gizon txuri bat bakarrik, ez, eta babes hori eman zeaten, ez. Hori gertatzen da biluzik azaltzen zeanen, ez, publikoak babesten zaitu. Behintzat nik hori jasotzen dut. Eta
sortzen dan magia oso politia da. Eta magia hori gozatzeko aukera izan zuten zure zuzeneko emanaldietan, zure dituzun jarraitzaile horiek, ez? Eta pixkat kontrara, ez dakit ibilbide oparo bat egin dezuen musikariak, edo kantariak, edo sortzaileak, ez dakit ez ote dezuen aurkari bat eta da nostalgikoena, ez? Hau da, pantaila pasa, musikaren eta garaiaren pantaila pasa ez dutenena, ez? Ez dakit atakastu baten uste zaitu dan, edo? Ni nostalgiarekin ez naiz oso laguna. Baina bat dator esan dizunarekin. Nik uste behin adina bat pasata ez, nostalgiko zingurauta garela. Nik sortzaile bezala ez dut oso ondo ulertzen. Baina gero ikusten dut hain dela gutxi The Rolling Stone izan dira ez, hor munduan zehar, eta irakurritu hainbat kritika, kronika, eta nik ez dut ondo ulertzen. Ez naiz eurekin sartuko, ez erak izango dute euren reflexioak eta euren gauzak, baina ni ez nator bat horrekin. Nostalgiak ez dit indarrik, ez dit elikatzen. Beraz, ez naiz bat ere gustora sentitzen horrekin. Nostalgia beste gauz bada ez retrobisorean ikustea, ze nolako ibilbidea egin dut, ez? Eta horri buruz, reflexio batzuk egin, gehien bat, nora botako, ez? Birgune honetan zeingo dut, segi karretera edo basoti sartuko naiz, ez? Hori, baino, ez interesatzen zaidana da astea, ez? Aste horrekin, ez? Eta niretzat importanteana hori da. Egiten ari zarena eta datorrena. Hori da, bestela ez dakar zentzurik. Ez dakar zentzurik. Baita ere ikusten da, nik adibidez azkenengo bilanetan, aipatu dituzun bilan horietan, ez? Baita ere egonkortu behar nun nolabaiteko sonoridade bat eta bide bat. Ezin naiz ibili nik ere badakit nire realitatea eta nire egungoa Euskal Herrian dagoela. Nahi ezertxore galdu Madriden edo Marseillan, ez dakit, esate bateako, ez? Nire egunerokoa hemen dago. Orduan, garbi dut baita ere, gauz batzuk egonkortu egin behar direla, eta gero izango degula beta, beste gauz batzuei beste sonoria batzuk, edo beste disko mota bat sortzeko. Gari, gero ez da azkarrago bizi gara, klasiko bat zarela esan dezule, Deabruaren galdere irantzun ez, baina lanean eta egunerokoan nahi gabe, ezakit, kapitalismoa esango nuke, baina, beste egur bateko ezpala da, baina eguneroko ero honetan, sormenerako tartea nuiz izaten da egokiena zuretzako, nuiz aurkitzen dezu denbora zuk gitarra hartu eta kantu egiteko. Nik uste jasotzen degula olako, edo bentsat nik, akaso ni baita ere celebra naiz, ez? Baina nik orain dela 20 urte aukera izan nuen lana gogotik egin da, drogak usteko, baztertzeko. Eta prozesu horretan, batean konturatu nintzen zein importantea dan egunerokoari eustea eta egunerokoa bizitzea ahalik eta modu indarrenean. Eta esperientzia horrek, esperientzia latz horrek, erakutsi zian zein garrantzia dun horrek, baina esandakoak. Eta arez geroztik nire helburu bakarra izan da egun bakoitzari heltzea eta egun bakoitza aprobetxatzea. Ez da zu galdetu nola egiten dudan, ez dakit, egin egiten dut. Egiten duzu. Ez dut pentsatzen gehiegi, beti izaten dut gainea buruan impresio bat ez dela beti hasten ari naizela. Baina ja ez nau nekatzen horrek. Ikasi dut baita ere indarra gordetzen, eta zentzu horretan eguneko ordu honenak goizeko orduak dira, lehen orduak eta ordu gorrienak azkeneko orduak.
Beraz, saiatzen ez aprobetxatzen lehenengo orduak sormenarekin edo duten gaiekin. Eta gero gehien bat lanak, negozioak, ematen didana da estabilidade bat. Zure heldu lekuetako bada, ez? Hori da, musikarekin batera. Ezin izango, nahi ematen baldin badiazu gaur aukera bihar jubilazioa jasotzeko, ziurrenik esango nizukela ezetz. Ez naiz prest. Eta ez naiz inoiz prest izango. Zergatik ez dakit hori egiten. Hor badakit, olako eremu zabal batean jartzen baldin nauzu galdu egiten naiz. Eta esperientzia hori badet. Jasoa dut, ja hori badakit, hor leheno edo beranduago, baino galduko zarela edo? Galduko naizela, hori da. Lokatzetan sartuko naizela eta ez den nahi. Orduan behar dut, olako bide estu batean, hor hobeto mugitzen naiz. Eta lortu dut, eta harro naiz horrekin, lortu dut gehien bat, egunerokoari etekinak ateratzen. Oso interesgarria da kontatzen diguzuna, ze gainera hori galdetu behar nizun, beraz zure plana da lanari heldu eta Euskal Herrian barrena rock and rolleatzen jarraitzea, ez da? Batetik bestera ibiltzea. Bai, azken finean musikaria naiz. Eta musikari bezala, musikari izatea ez da bakarrik sortze prozesuak, kanta egitea, musikaria izatea hemen Euskal Herrian eta beste hainbat lekutan ere badakizu ondo, dala gauza asko kudeatzea, da negozioak bezala. Kudeatu behar dituzu pertsona asko, musikariak, teknikariak, harremanetan jarri bartzea hainbat kultur teknikariarekin, hainbat ekoizleekin. Zain egoten jakin behar da? Ez da erreza, ez? Baina hori baita ere hona da. Esan nahi dut, musikak, talde bat sortzerakoan edo proiektu bat sortzerakoan aukera guztiak ematen dizkigu. Eta gaina hor, zu zeu jarri behar dituzu baita ere zure ideologiak, zure ideiak, zure gauz horiek guzti horiek kudeatu behar dituzu besteekin. Ez da hain erreza. Gauz bat erraza da esatea eta beste gauz bat da egitea. Eta egite horretan, urtea pasala esperientzia horrekin, saiatzen zea zure proiektu, gogoko dituzun proiektu horiek gauzatzen. Baina, bai, herri txiki bat deu eta beti esaten dut, ni naiz Gipuzkoan, nahi Bizkaian, naiz Araban, eta baita esango nuke naiz eta Nafarroan izan, iparraldean sentitzen naiz pixka bat arrotzago, baina bestela beti jokatzen dut etxean. Oso gustora sentitzen naiz. Eta are eta gehiago, ikusten ari naiz azkenengo urte hauetan berreskuratzen ari direla nolabaiteko lehengoko erromeriak. Eta nik uste gure lekua hor dagoela. Plazan? Gure lekua dago leku txiki horietan. Leku popular horietan. Azken finean, guk egiten duguna da, pop music hori da, kanta popularrak. Hortan saiatzen geha. Eta horrek behar du hartu eman txikia edo hartu eman bereziak. Hemen ohitura izan da beti da nik erromerian, herri txikietan, han ermitxa bat edo pun, Eta ni oso gustora sentitzen naiz olako lekuetan, ermita txikietan, erromeri txikietan, herri txikietan. Zergatik, lortzen dalako gehien bat harreman ezberdin bat. Bilbon jotzen baldin bazu Arriaga du, da leku impresionante bat. Oso polita, oso ikaragarria. Oso ondo dago. Baina baldin bazoaz adibidez ez dakit. Zaidazu, herri txiki bat, herri txiki batean azaltzen baldin bazea ze gertatzen da. Zure publikoa da herria. Elgetan adibidez. Herria da. Egeta daka antzoki bat ez dakit zer, baina demagun ez dakit. Esperientzia asko izan ditut holan, Nik antolatua gaina zuzenean udalarekin hitz egin eta
Ze izan nuen oindala urte batzuk proiektu bat eta ardatza hori izan, ez? Herri txikitara hurbiltzea. Niko gandu bat guk eman genuen Ituren herrian. Ituren. Hori da, marabizo. Magikoa. Bai. Ze azkenean daude haur txikiak, aitona mamak, jende gaztea, jende helduagoa, bueno, zimaz, herriko jendea zergatik, ze herrian egun horretan ospatzen ari dira gauz berezi bat. Bai. Ez? Eta sortzen den lotura, importantea da, niretzat oso importantea da, eta hortik izan ditudan esperientzia guztietan jaso detena nik emandakoa baino asko gehiago izan da, ez? Eta horrek, bueno, hori gustukoa dut, ez? Gustukoa dugu. Oso ondo hori, plazer ikaragarria izan da, oso gustora nahi zurekin hizketan, eta espero zaitut Euskal Herrian barrena herri txiki eta txikiagotan zuzenekoetan. Ea topo egiten dugun alakoren batean. Eskerrik asko, plazer bat izan. Nire obsesio txiki libreak, sustrairik gabeko guzteak, zenbaitetan eramaten hau haizeak, zu nire onduan sentitzeak, askatutako lokarriak, amaitu gabeko puzleak, zuri besarkatuta esnatzeak, eta beste etorkizun batekin amesteak. Beti ez dira erraz lotzen norberaren nahiak eta besteak amesteak. Beti ez dira erraz lotzen norberaren nahiak eta besteak. Obsesio txiki libreak, sustrairik gabeko usteak, zenbaitetan eramaten hau haizeak, zu nire onduan sentitzeak, bestela zarkatuko ez nituzken ateak, galtzeko arteak eta amaitzeko epeak, iraganera lotzen nauten kateak, zalantzaz josten nau aurrera egiteak. Beti ez dira erraz lotzen norberaren nahiak eta besteak amesteak. Beti ez dira erraz lotzen norberaren nahiak eta besteak. Eskerrik asko.